Oraindik Nafarroan LTD bidez ezin da EITB ikusi eta saiakerak egin dira. Gainera isun, eta bai. Se no lo creo ahora, ikusten duzu. Ba, kafkiano da. Nafarroako egoera kafkiano da. Esan diote Nafarroako gobernuak agintea du europarra euskararekin bestera portatzeko. Eta ez da portatzen, niri hori kafkiano iruditzen zait, ez du esankarik ez bururik. Amorruz betetako erabakiak hartzen dira Nafarroan. Zerbitzu publikoari dagozkion irizpideak ez daude erabaki hoien azpian. Ez da pentsatu ere. Ez, soramena da. Eta kafkianoa. Nafarroako gobernuak edo agintariek euskararekin duten lotura, ez dakit, ezkepadiru lotxatzen direla. Ezin dut ulertu. Benetan.